Osubi besoak altzata, zaletui begira, pozarren Imanol. Zer da hori? Hoi da ikuerako ospakizuna. Ne ustez nire kirolibideko momenturik, ez dakit emozionantena, hauek, bueno, beste erabateko izan dira, beste gozatik, baina horri izan zen, nire ustez denok pixu handi bat kendu genuen, orduintxe bigarren mailara jetxin ginean, Reala, ba, bueno, desagertzeko zorin zeon, bueno, ekonomikoki oso gaizki, eta itotzia lortu denunean, ba, bueno, nik uste dut pixo hondilak endu genula. Eta Reala, zorionez, hortikan ja, zizan goraka eta gaur egungo maila arte, eta hori ezan, oi, duela 10 urte da, justu. Eta zenbat aldatu dan, pelikula zenbat aldatu dan, bai. Patia Zabia! ¿Qué pasa? ¿No? Argazki hortan zaudezu? Hor dago, baina argazkin ez, baina hor da hori. Hor inguru, atzero, atzero. Zer, Manol? Goizean, bai, goizean. Ah, bueno, espero, eh? Bueno, Markel, alkarro zondo zagutzen duzu lagun bikainak zarete. Nolako izan da, Imanol taldean, jokalari? Bueno, jokalari bezala, bueno, futbolistikoki ustez danak ezagutze zuela, talento askoko mutila izan da, bete kalidade askoko mutila. Ni uste Reala maite izan duan jokalari bitako bat izan dela, eta ba, lankide bezala, lagun bezala, ba, importantiena dela. Ez uste bere lagune izan da, ni uste futbolan gainetik bere pertsona mantenitxu da bala, eta ni orgulloso nao bere laguna izatea. Vale, totalita. Eta aldageleta, nolakoa zen? Bueno, berezi xamarra, berezi xamarra. Bai, bai, berezi xamarra. Bota, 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 dena, dena. Ez, mutil formala, baina, bueno, pixka maniatikoa. Maniatikoa senti horretan, ba, bueno, azkenengo urte, zazpi bat urte batera konziditzu dugu habitazioan, eta kasu honetan, habitazioetan, ba, edozein parejatan bezala, ba, relazio asko sortzen dira, pike asko sortzen dira. Ni ditzen pixka, desastre pixka, desordenagoa, edozein eratala loitzen dagoen horietakoa, eta bera da, oso maniatikoa, bai ordenakin, bai temperaturakin, da beti diskusioak bitzen ditugu, baina, bueno. Pasaba, zan, Markela dira ziriste zan viajetik, eta igual, persianak irikita, dena irikita, txandarrakin hori gainean, txandar, lo. Eta, claro, gani berdez, iluntasuna, isiltasuna, pijama, orza garbitu, ollea sartu eta lo. Claro, tipo nekin ezin zan. Zan bota, da, izi, ostra. Osa, bai, alde hortatik gan, oso ondo ezautu beha, bakizkiu perfectamente bauitzak maniak eta ze historiazkan, eta, bueno, ba, bueno, denbora asko eukideu, oso ondo ezautzeko bat abestia. Begira zazue. Begira zazue, irudia. Aize! Ai, kamo! No, uste dazkazu hemen? Zei, zazpi. Hor, ba, hemen sortzi eta honek emeretzi, holako bat, ez? Horrego taldiak, ez da izan konbukatoria izango da? Bizarra atera berrie, dakazu? Hor, gutxi joan dik. Emesortzi, emeretzi urte. Ostia. Emesortzi, emeretzi, amazazpi, emesortzi, buelta hortan. Aizu, eta hau bat esango zen, urteak oso ondo asentatu zeize. Oin, politxeago zaudetan. Hombre, no? Hori, Imanortzia zan, bilbotik, etorri ziren bilbotik eta hor. Ba, hortik urte pare batean, ba. Para Reala. Zan da galdera bat, eh? Kusi, etorri zen Reala da mejor odizien. Kusi, mejor odizien. Arantxak esan digun, mejorat. Ego baino egita, zan da zuzio berdina pentsatzen, guapo gozaudet. Zure biegi politxoik horrezta ikusten. Hala da, hala. Horain nobeto apreziatzen da, dana. Fugola zapate, pendazen dute asko ibiliko zinetela gero alkarrekin, ez da fuguletik kanpo. Bai, bai, bai. Arremana hau azkenean asko indartzen da, ez? Lagun osonak ingea. Eta, bueno, azkenean, gure harremana futboletik aratago dihoa ez. Bai, oporrak iteko orduan, planak, familiakin, aurrekin, afaltzeko, geratzeko, kafe bat hartzeko. Eta guain bilok futbola utzi dula, eta kasu honetan antzeko arrazoien gatik. Ba, bueno, lagun handi bat, bizi guztirako, ez? Zer gauza polit. Gu normalean futbolean leina, baina honek badakitzek egiten ongi. Biuña gaitu, biuña. Hobe dala polita, eh? Somewhere.